Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 euro ordainduta. Kontratatu 17 dendetan eta euskaltel.eusen. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Bidesarei dagokionez, San Mameserako sarbidean dagoen Santa Ana, Montevideotik Donostia, Altamira eta Bentazarra hegoaldera dagoen tartea moztuko da, eta baipasa egingo dute Bentazarran Santanderrerako noranzkoan. Beraz, Santa Anatik 8erako noranzkoan ezingo da Altamirara sartu, eta DI 656 errepidetik ezingo da jarraitu 8 autobidetik gaueko 10etatik goizeko 6etara. Gainera, N 654 errepidean Galdakaon eskuineko erreia etxiko dute Bilbora noranzkoan, baita eskuineko erreia Donostiarako noranzkoan. Ere gaurtik urrian 14 urte amaierar arte. Informazio gehiagorako sartu bizkaia.eus atarian. Bizkaiko Foru Aldundia. Bizkaia denontzat. Gaur bozkatu dute Espainiako Senatuan Europako Batasuneko beste estatu batzuetan betetako espetxe urteak aintzat hartzeko lege reforma eta PPk handuen gehiengoa baliatu du Vox eta UPNren babesarekin erreformaren kontra egiteko. Erabakiak ez zuen eragin praktikorik izan behar, aurreko pausuetan PPk eta gainerako taldeek testua babestu zutelako, baina PPk ate bat zabalik utzi nahi izan du neurriaren aplikazioa atzeratzeko. Bozketaren emaitzak ezagutarazi ostean, 111 erreformaren alde 158 kontra eta 2 abstentzio, Pedro Royan, PPko Senatuko presidenteak ondorioztatu du ganberak betoa jarri diola erabakiari eta Senatuko legelariei eskatutako txosten baten oinarrituta erreforma Kongresura itzultzeko eskatu du. Paper errea da lehen sektoreari bultzada emateko zenbait konpromiso jaso zituen dekalogoa. Eusko Jaurlaritzari hori aurpegiratu dio gauren sindikatuak Arantxa Tapia garapen ekonomikoko sailburua zenak agiri hori aurkeztu zuenetik 8 hilabete bete diren egunean. Salatu dutenez, tamalez han jasotako neurri gehienak martxan jarri gabe daude. Milaka pertsonek bete zituzten atzo eguerdian Madril erdiguneko kaleak etxebizitza eskubidea bermatzeko behar aldarrikatzeko. Protestan parte hartutako herritarrek zeinak ehuneko handi batean gazteak ziren, alokairuen prezio eta baldintzak sostenga ezinak direla azpimarratu zuten eta egoera aldatu ezean antolatzaileek alokairu greba baterako deialdia egingo zutela jakinarazi zuten. Israelgo armadak Gazako ikastetxeak eta ospitaleak bombardatzen eta zibilak hiltzen jarraitzen du. Neuseirat errefuxiatuen kanpalekuko ikastetxe bat eta Al-Aqsa ospitalea bombardatu ditu bart Gazako zerrendaren erdialdean eta gutxienez 25 hildako eta 120 zauritu eragin ditu. Gabon eta ongi etorri guztioi, Pedro Royan, Senatuko presidenteak astelehen honetan iragarri duenez aurrekari penalen legea atzera botatzea betotzat jodu eta horregatik Kongresura itzuli du. Gaur bozkatutako legeak etako zenbait kideri beste herrialde batzuetan espetxe zigorrak aldatzea ahalbidetzen du. Hasiera batean araua aurrera ateratzea aurreikusten zen parlamentuan aurretik egindako izapide guztiak gainditu ostean, izan ere astelehen honetako bozketa a priori garrantzirik gabekoa zen, baina ganberako abokatuen txosten batean oinarritutako Royanen interpretazioak behin betiko onarpena atzeratzea ekarriko du. Bozketaren ostean, Senatuko presidenteak lege proiektuari betoa jartzeari buruzko interpretazioaren berri eman du. Proiektu horrek kontrako 158 boto jaso ditu eta gehiengo osoz onartu da aldeko 111 boto eta 2 abstentzio jaso ostean. Royanek Senatuko idazkaritza nagusiaren txosten batean oinarritu du jarrera hori joan den ostira
federalekoa eta EFEk eskuragarri izan duena, EFE agentziak eskuragarri izan duena. Txosten horren arabera osoko bilkuran gehiengo osoz atzera botatzeak beto baten ondorio juridikoa izan behar du azken erabakia orokorra izan delako eta testua diputatuen kongresura itzuli beharko delako. A la normativa de la Unión Europea sobre el sistema europeo. Aurrekontuei dagokionez, Bilduk Euskal Autonomia Erkidegorako eta bertako 3 aldundietako aurrekontuetarako akordio globala gauzatzea berretxitu. Peio Txandianok ostiralean EAJ eta PSerik legebiltzarrean eginiko proposamena zintzoa zela adierazi zuen atzo, Radio Euskadin egin zioten elkarrizketa batean. Xabialo. Imanol Pradales lehendakaria asteburu honetan nahi zen egin dioten elkarrizketan esan du, hitzetatik ekintzetara pasatzea garrantzitsua dela, eta beste behin ere zalantzati agertu da Otxandianoren proposamenaren aurrean. Peio Otxandianok bere aldetik irrati publikoan berretsi du pasaden barikuan egindako proposamena zintzoa eta benetakoa dela. Eusko Legebiltzarreko kontrol saioan botazien proposamena Peio Otxandianok EAJari eta Alderdi Sozialistari, Eusko Jaurlaritzarako eta 3 aldundietarako aurrekontu akordio globala adosteko. Pradales lehendakaria zalantzati agertu zen proposamenaren ostean, baina elkarlanerako atea zabalik utzi du, Otxandianoren planteamendua zintzoa bada eta bere horretan mantendu da asteburu honetan naiz agerkarian egin dioten elkarrizketan. Bien bitartean Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan, Otxandianok azaldu duenez, Imanol Pradales lehendakariari eta Eneko Andueza sozialisten idazkari nagusiari helarazi die proposamena, eta berretsi du beste behin, eskaintza guztiz zintzoa eta benetakoa dela. No es tacticismo de ninguna manera, es un ofrecimiento sincero y bueno, yo mismo me reuní previamente antes de hacer este anuncio con el lehendakari, con Eneko Andueza, para trasladarles la propuesta y comunicarles que el viernes la íbamos a hacer público, ¿no? Entonces es una oferta absolutamente constructiva, que lo que busca es poner encima de la mesa pues, la necesidad de plantear los presupuestos de 2025 desde una visión conjunta, una visión global, ¿no? Bilduren legebiltzarreko bozeramaileak azpimarratu du, koalizio subiranistaren proposamenak eskumenen arloak errespetatzen dituela, baina aldez aurretik politikoek hitz egitea proposatu du. Aurrekontuekin jarraituz, baina Nafarroan, Laura Aznal Bilduko bozeramaileak aurrekontu eta osasun legearen zirriborroa balioetsi du. Bildu Nafarroko bozeramailea Laura Aznal eta Txomin González parlamentaria Tuteran izan dira herriberako hainbat eragilerekin biltzeko osasun foru legearen inguruko iritziak jasotzeko. Koalizio soberanistaren arabera, osasun arloko egiturazko arazoak atzetik datoz, baina larriagotzen ari dira eta osasun sistema ahultzen ari da. Horregatik, sistema eraldatzea lehentasunezkoa dela diote, egungo beharrei eta erronkei erantzun diezaien. Lehentasunezkoa da guretzat zerbitzu publikoa blindatzea eta indartzea, eta horregatik osasungintza Nafarron kezka nagusienetariko bat den enean Euskal Herria Bildurentzat ere. Horregatik, aipatu genuen bira osasungintzako komunitatearekin biltzeko eta osasungintzaren legeari begira haien ekarpenak, haien iritziak entzuteko, gaur gaude hemen Tuteran, hemen Herriberan. Bestetik, Bilduko bozeramaileak onartu du 2025ko aurrekontuen negoziazioa aurreko urteetakoa baino zailagoa izaten ari dela Nafarroko gobernuarekin. Europako funtsak amaitzen ari direlako, egonkortasun arauak itzultzen ari direlako eta gastu muga aurreko urteetakoa baino askoz ere gutxiago hazten ari delako. Gure aldarrikapena zerbitzu publikoak ez kaltetzea izaten ari da. Eta publikoaren aldeko apostu garbia egitea. Eta helburu honekin negoziatzen jarraitzen dugu. Bozeramaileak alderdiaren lehentasunak betikoak izan dira. Gizarte eskubideak, hezkuntza, euskara, trantsizio energetikoa,
kultura, lurralde kohesioa eta nola ez osasungintzan. Eta honekin lotuta, adibidez, esate baterako osasungintzan proposamen batzuk egin ditugu eta kasu honetan Tuteran ospitale honetarako ebakuntza gelarako ekipamendurako egin dugu ere proposamen zehatz bat. Zailtasunen gainetik negoziatzen jarraituko dutela argi utzi dute. Ekonomiaz gain, konpromiso politikoak lotu nahi dituztela gaineratuz. Guardia Zibilak pasaden urriaren 12an hispanitatearen eguna goraipatzeko Gasteizen egineko omenaldiak kritika ugari sorrarazi ditu Euskal Herriko hainbat alderdi politiko eta elkarteen artean. EH Bilduk eta estatuaren biktimen 15 elkartek gogor gaitzetsi dute ekitaldi hau Euskal Autonomia Erkidegoko hiriburuko plaza berrian gauzatu ahal izana. Marisol Garmendia Espainiako gobernuko ordezkariak berriz, normaltasun demokratikoaren argudiopean kokatu du ekimena. Guardia Zibilak larunbat honetan Pilarreko Ama Birjinaren omenezko ekitaldia ospatu du Gasteizen. Lehendabiziz Gasteizko plaza berrian burutu dute ekitaldia, urtero egiten duten Sansomendiko kuartelean egiten duten ospakizunaren ordez. Espainiako gobernuaren eta Espainiako gobernuaren ordezkaritza ordearen babesa izan du ekitaldia lekualdatzeko erabakiak. Izan ere, Marisol Garmendia Espainiako gobernuaren ordezkariak lasaitasun eta normaltasun demokratikoa islatzen duen aldaketa izan dela azpimarratu du. EH Bilduk eta estatuaren indarkeriaren biktimen 15 elkarte biltzen dituen memoria osoa plataformak estatuaren indarkeriaren biktimak berbiktimizatzea ekarriko duen erabakiaren kontra agertu dira. Egiari Zor Fundazioak ere Guardia Zibilaren alardea kritikatu du. Herri honen milaka pertsonen jasandako bortxa legitimatzen duen ekitaldia dela eta bizikidetza esparruak urratzen dituela adieraziz. Nafarroako udalak Angel Berruetaren omenezko plaka ipini zuen pasaden ostiralean. Aitzatespen hau Donibane auzoan dago kokatua 2004ko martxoaren 13an erail zuten tokitik gertu. Iruñeko udalak plaka bat jarri du ostiral honetan Angel Berrueta 2004ko martxoaren 13an M11ko atentatu jihadistak gertatu eta biegunera hil zuten merkatariaren oroimenez, Polizia Nazional batek bere okindegiko erakusleioan etari atentatuen egiletza egozten zion kartel bat jartzeari uko egiteagatik, Jose Maria Aznarrek eta Peperen gobernuak zioten bezala. Nafarroko gobernuak motivazio politikoko biktima gisa aitortu zuen ekainean, 16/2019 foru legean oinarrituta. Joseba Siron Iruñeko alkateak Berruetaren senitartekoekin eta Ana Oio Nafarroako gobernuko memoria eta bizikidetza, kanpo ekintza eta euskara kontseilariarekin batera plaka jarri du Berrueta buruzuen okindegia zegoen establezimenduaren aurrean Martin Azpilikueta kalean 18. atariaren ondoan Iruñeko Donibane auzoan. Oroimenak eta justiziak eskutik helduta ibili behar dute eta gaur plaka honekin gure auzokide Angel gogoratu nahi dugu. Argi eta garbi erakusten baitu gaurko Iruña ez dela orain dela 20 urte zen hiri bera. Bere alaba Aitziber Berrueta Mainasek eskertu du omenaldia. Ekitaldian Angel gogoan plataformako kideak ere izan dira. Berruetaren auzokideek, lagunek eta senideek sortu dute plataforma motivazio politikoaren biktima gisa identifikatu dutela aldarrikatzeko. 20 urte horien oroitzapena eta onarpen ofiziala ez dira soilik Angel Berruetari egindako omenaldia, baizik eta justiziak elkartasunak gure gizartean duten garrantziaz hausnartzeko aukera ere bada. Horretan, egiaren balioak, errekonozimendua eta erreparazioa funtsezko zutabeak izan behar dira. Azkenik, erabatera edo bestera, plaka hau jartzea posible egin duten pertsona guztiei aipamen berezia egitea gustatuko litzaiguke. Justizia sozialaren alde eta biktima guztien errekonozimenduaren alde borrokatu duten, oraindik borrokatzen duten eta borrokatzen jarraituko duten pertsona guztiei. Plakaren testua Nafarroko gobernuko memoria eta bizikidetza departamentuak gainbegiratu du. Eta honako hau irakur daiteke, euskaraz eta gaztelaniaz. Angel Berrueta legaz, polizia funtzionario batek hil zuen hemen motivazio politikoko testuinguru batean, 2004ko martxoaren 13an. Egia, memoria, duintasuna eta justizia.
Gaur hasi da Iruñean, Nafarroako probintzia auzitegian sexu indarkeriari lotutako epai bat. Bertan, 57 urteko espetxe zigorra eskatu du fiskaltzak gizon batentzat, bikotekidoiari sexu erasoak egin izanagatik eta horren ostean jazarpen ekintzak gauzatzeagatik. Nafarroako probintzia auzitegian 57 urteko kartzela zigorra eskatu du Ministerio Fiskalak auzipetu batentzat. Bikotekide ohiari hainbat aldiz sexu erasoa egin izana eta ondoren jazarri izana egotzita. Akusazio idazkian fiskalak kontatzen du auzipetuak harreman sentimentala izan zuela 2010tik 2 seme-alaba izan zituen emakume batekin. Harremana 2008ko abenduan amaitu zen gutxi gorabehera. Fiskalak jakinarazi du auzipetuak 3 bortxaketa egin zituela emakumearen etxean 2021ko ekaina eta uztaila bitartean, zehaztu gabeko data batean, baina emakumea haurdunaldi aurreratuan zegoela, eta 2022ko martxoan beste bat. Idazkian adierazten denez, prozesatua 2022ko apirilean sexu erasoa egin zion berriro ere, edarian lasaigarriak bota ostean. Gainera, emakumeak bizitza normala izan ez dezan, bere lanpostura edo etxera hurbildu izan da, normalean deiak eginez, loreak bidaliz edo eskuz idatzitako oharrak utziz. Fiskalak 3 sexu eraso leporatzen dizkio auzipetuari, eta 12 urteko espetxe zigorra eskatzen du delitu bakoitzeko. Emakumearengandik 300 metro baino gutxiagora hurbiltzeko edo harekin komunikatzeko debekua 14 urtez, zaintzapeko askatasuna 10 urtez, eta adingabeekin harreman erregularra eta zuzena duten edozein lanbide edo jardueretarako desgaikuntza berezia 17 urtez. Gainera, emakumeari 24.000 euroko kalte ordaina ordaintzeko eskatu du, jasandako kalte moralengatik. Emakume batek sexu eraso bat salatu du Erandion. Larunbat gauean gertatu zen erasoa dantzaleku batetik irtetean. Fiskaltzak ertzaintzari eskatu dio iker dezala eta presta dezala txosten bat Euskal Herriko Unibertsitateko lanaren eta gizarte segurantzaren zuzenbidea bat ikasgaiko irakaslearen inguruan. Ikaslek salatu zuten mezu arrazistak, klasistak, matxistak eta misoginoak egin zituela sare sozialetan. Orain ertzaintzaren zeregina izango da kasuaren nondik norakoak aztertzea, gorroto deliturik egon den ala ez ikustea. Guggenheim Urdaibai Stop plataformaren aldarria argia da. Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusko Jaurlaritzak, Espainiako Gobernuak eta Guggenheim Bilbao Museoaren Fundazioak eskualdean inposatu nahi duten proiektuari ez eta ez esatea irmotasunez. Ondorioz, plataformak dei egin dia urtean berriro ere Busturialdeko herritarrei baita eskualdea maite duten guztiei ere zapatuan Gernikako pasealekutik aterako den manifestazio zaratatsuan parte hartzeko. Arratsaldeko 6 jarri dute hitzordua. Lab sindikatuak kalitatezko osasun publikoaren aldeko elkarretaratzea gauzatu du gaur Bilbon. Euskal sindikatu honek Euskal Autonomia Erkidegoko sistema publikoan hobekuntzak beharrezkoak direla aldarrikatu du. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Osasun sistema publikoa indartzeko eta Euskal Autonomia Erkidegoko osasun mailan eztabaida ezerezean ez izteko lanean jarraituko duela adierazi du Lab sindikatuak Bilbon egin duen agerraldian. Garbin Aranburu Labeko koordinatzaile orokorrak azpimarratu du sindikatuak lanean jarraituko duela osasun sistema publikoa indartsua lortzeko. Lab sindikatuak elkarretaratzea egin du Bilbon osasun sistema indartsu aldarrikatzeko eta Osakidetzaren egoera salatzeko.
Bide batez, Garbiñe Aranburu labeko koordinatzaile orokorrak kritika egin dio osasun ituna lantzeko sortu den mahaiari aurrera pausotzat joarren. Era berean, naiz eta urrats importantea izan, iruditzen zaiguna da momentu honetan eztabaida faltsuan ez izteko lan egitea tokatzen zaigula. Eta hau esaten dugu ikusten ari garelako Jaurlaritzaren osasun sailaren aldetik badagoela borondate bat errotiko aldaketei ez heltzeko, Osakidetzak behar duen eraldaketari ez heltzeko. Horien artean, labentzat garrantzitsuak diren hainbat kontu nabarmendu ditu Aranburuk, tartean privatizazioari buruzko datuak edota langileen bilakaerari buruzkoak. Osakidetzaren diagnostikoaren laburpen dokumentua behin-behinekotasun tasa altuaren eraginari buruz ere ez dela mintzatzen, azaldu du labeko koordinatzaile orokorrak. Eta guzti horrek baita ere eragin zuzena izan du osasun sistemaren kalitatearen galeran, eta oso agerikoa da lehen arretan gertatzen ari dana. Bien bitartean Aranburuk gaineratu du lab osasun mahaira joango dela hobekuntzak proposatzeko, baina adostasunak eraikitzea baino, adostasunak irudikatzea dela helburua salatu du. Gu jarraituko dugu osasun mahai horretan proposamenekin egoten, proposamenak eramaten, eta orain tokatzen dena da diagnostikoa zuzentzea, eta berriro ere azpimarratuko ditugu guretzako ezinbestekoak diren gai horiek eta mahai gainean jarriko ditugu. Lab sindikatuaren helburua osasun sistema publiko indartsua lortzea dela esan du, eta horretarako lanean jarraituko duela. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegietan epaiketak euskaraz egin ahal izateko plana garatuko du Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko gobernu sailak. Proiektua 2 hilabete barru burututa izatea aurreikusi dute. Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiko gobernu sailak 2 hilabeteko epean plan pilotu bat izango du epaiketak euskaraz egiteko, baina zailtasunak daude. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan diharduten ia 300 epaietatik 20 inguru bakarrik menperatzen baitute euskara. Epaile fiskal eta letraduek ez dute inolako hizkuntza eskakizunik eta horien artean oso apala da ezagutza. Asmoa da epaiketak euskara hutsean egin daitezen bermatzea, baina horretarako ez da baztertzen batzuetan itzultzaileengana jo behar izatea, euskara ez dakiten lekukoen kasuan. Iñaki Subijana EAEko Justizia Auzitegi Nagusiko presidenteak 2021ko apirilean kargu hartu zuenetik Justizia Administrazioan euskara bultzatzeko konpromiso hartu zuenak, iazko irailean urte judizialaren hasieran epaiketak euskaraz abian jartzeko proiektu pilotu bat aurkeztuko zela iragarri zuen. Horretarako Garbiñe Biurrun eta Alfonso Álvarez Builda magistratuek osatutako batzorde bat osatu zen. Hain zuzen ere 2024-2025 urte judizialaren inaugurazio ekitaldian Imanol Pradales Eusko Jaurlaritzako lehendakariak Justizia Administrazioan euskararen errealitatea aldatzeko eskatu zuen. Epaiketak hizkuntza horretan egin daitezen. Ez bakarrik herritarrei zor zaielako, baita legeak horretara behartzen duelako ere. Galdera da, norbaitek irudikatzen du epaiketa bat gaztelaniaz aurrera eramateko aukerarik ez izatea Euskadin? Epaile, abokatu edo fiskal batek gaztelaniaz ez jakitea? Erantzuna ezezkoa da, noski. Orduan, zergaitik onartu behar dugu kontrakoa euskarari dagokionez? Errealitate hau aldatu beharra dugu. Ez bakarrik herritarriei sor diegulako, baizik eta legeak horretara behartzen gaituelako ere bai. Epaitegietako iturriek aurre ikusten dute epaiketak euskaraz egiteko proiektu pilotua 2 hilabete barru beranduenez amaituta egotea eta EAEko Justizia Auzitegi Nagusiko gobernu sailan aurkeztea. Dena den ibilbide zaila izaten ari da. 2025ko maiatzetik aurrera errazagoa izango da euskaldunontzat New Yorkera hegan egitea. Izan ere, Amerikako Estatu Batuetako United Airlines konpainiak hegaldi zuzenak ezarriko ditu astean 3 Bilboko Loiu aireportutik New Yorkeko Newark aerodromora arte.
Ekonomia eta jasangarritasuna uztartzen dituen txosten argitaratu berri du Greenpeacek. Izan ere, haragi eta esneki konpainiak handiek gas eta petroleo sektoreak bezainbeste metano sortzen dutela jakinarazi du talde ekologistak, baita ekoizpen eredu aldaketa baten aldeko autua plazaratu ere. Greenpeace nazioarteko erakundeak egindako ikerketan, haragi eta esne ekoiztegiek gas zein petrolio enpresek bezainbeste metano kopuru isurtzen dutela jakinarazi dute. Argitaratutako txostenean, elikagaien ekoizpen eredu eta dieta aldaketa baten alde egin behar dela adierazi du erakundeak. Besteak beste, berotze globala nabarmen murrizten laguntzeko helburuarekin. Datuei erreparatuz, haragi zein esne ekoizpenaren 29 enpresa handiek 20 milioi tona metano isurtzen dituzte urtean. Abeltzaintzatik datozen munduko metano isurketen 5 litzatekeena nabren datuen arabera. Esaterako, munduko esne zein haragi ekoiztegi handienek, erregai fosilen erraldoi handiek aitortutako metano emisioak gainditzen dituzte, Greenpeaceen ikerketaren arabera. Hau horrela, eta Greenpeaceko hartarazi duenez, klima aldaketa katastrofikoa saiesteko, erregai fosilak pixkanaka desagertarazteaz gain, funtsezkoa da, isurketak murriztea haragiaren eta esnearen sektorea eraldatuz. Adituen esanetan, mende amaierarako saiesten den 0,3 grado zentigraduko igoera bakoitzeko, 410 milioi pertsona muturreko beroaren eraginpean egotea eragotzi liteke. Enbak Euskal Nekazarien Batasunak salatu duenez, duela 8 hilabete Lakuako gobernuan aurkeztutako euskal erakundeek lehen sektorearekin hartu zituzten konpromisuen dekalogoa paper bustian geratu da. Astelehen honetan 8 hilabete bete dira dokumentua Lakuan aurkeztu zutenetik. Euskal Herritik kanpo milaka eta milaka herritarrek etxebizitza izatea eskubidea dela aldarrikatu zuten atzo Madrilgo kaleetan. Manifestatzaileek negozio eta espekulazio alde batera utzi, alokairuen prezioa jaitsi eta baldintza duinak ezartzeko beharra azpimarratu zuten. Egoera aldatuko ez balitz, alokairuen grebarako deialdia egingo luketela adierazi zuten antolatzaileek. Manifestazio historikoa egin dute Madrilen asteburuan maizterren eta etxebizitzaren inguruko eskubideen alde istilurik gabea eta gazten presentzia handikoa. Euskal Herrian bezala Bartzelonan edota Espainian ere mahai gainean dago etxebizitza politiken auzia. Etxebizitzaren gaia inoiz ez bezala entzuten da komunikabidetan baita kalean ere. Antolatzaileen arabera 150.000 pertsona baino gehiago hartu dituzte kaleak Madrilgo erdigunetik etxebizitza politiken gidoi aldaketa zorrotz eskatzeko eta alokairuen greba egiteko. Gobernuaren Madrilgo ordezkaritzaren arabera 22.000 pertsonak hartu zuten parte. Argi dagoena da ia 3 kilometro nortzerainoko jendetza batu zela. Martxaren buruan maizterren sindikatua egon zen. Prezioak jaitsi ditzagon alokairu greba baten alde zioen pankarta erraldoi batekin. Madrilgo hegoaldeko periferiako sindikatu taldeak ere egon ziren baita borrokan ari diren bloke asko ere. Hala nola ekintzaiek antolatuta pudre funtsen edo prezioak astronomikoki igone dituzten jabe handien aurka borrokan ari diren taldeak. Alderdien presentzia ere izan zen besteak beste Podemos, Izquierda Unida, PCE eta Izquierda Revolucionaria. Baita Comisiones Obreras, UGT, CNT eta CGT sindikatuetako militanteak ere batu ziren manifestaziora. Nos quedamos, no nos vamos, nos quedamos, no
Palestinar herriarekiko sarraskiak bere horretan dirau. Adi. Kirol sailean, 100 ziklistak eta dozenaka autok lagunduta, Arrobiko txirrindularitza lasterketak normaltasunez antolatu alizatea aldarkatu zuten atzo Donostian. Eusko Legebiltzarrean maileragile bat eratzeko asmoa adierazi du Jaurlaritzak, baina aurrera pausorik ematen ez dela ikusita protestara jo dute Gipuzkoako Federazioko lehengo zuzendaritzako kideek. Gipuzkoako Txirrindularitza Federazioko lehenengo zuzendaritzako kideek manifestazio jendetsua gauzatu dute urriaren 13an Donostian. Euskal Herri osoko txirrindularitza talde eta federazioko kideak elkartu ziren bertan. Arazoak Gipuzkoako txirrindularitzari gehien bat eragiten badio ere, lasterketa gehienak bertan antolatzen dira, ondorio zuzena pairatuz gainerako herrialdeek. Konponbidea txirrindularitzaren eskubideen alde lelopean, Arrobiko txirrindularitza lasterketak normaltasunez antolatu ahal izatea aldarrikatu dute manifestalariek. Jaurlaritzak Eusko Legebiltzarrean maileragile bat eratzeko asmoa adierazi badu ere, aurrera pausorik ematen ez dela salatu dute. Trafikoko sailak lasterketak antolatzeko eta lehiaketa egutegia aurrera ateratzeko jarritako trebak izan ziren hain zuzen ere, Lurralde Federazioko zuzendaritzak irailean dimisioa aurkeztea eragindako arrazoi nagusia. Hau salbuespen bat izan ez dela aitortu dute federaziotik. Hala nola, aurtengo denboraldi hasieran egutegi zein lasterketak onartu bazizkieten ere, udan sartzearekin batera arazoa berriz ere itzuli egin zen. Futbol, saskibaloi eta eskubaloiaren inguruko berriekin datorkigu gaur gure kolaboratzaile Jon Hernandez. Kaixo, Jon? Kaixo, zer moduz, kirolari daukinez futbolarekin hasi behar dugu. Atletikek bereganatu zuen Eibarren aurkako ipurua, derbi, luzapenean, 1-2. Eibar eta Atletik aurrez aurre aritu ziren F-ligako 6. jardunaldiari segokion neurketan, eta zuri-gorriek eskuratu zuten garaipena azken atzean Irene Ogizadurangarrak sartutako gol baten bidez. Bilbotarrek azkar hartu zuten aurrean markagailuan. 10. minutuan bete orduko Clara Pinedok area kanpotik sartutako gol ikusgarri bat zela medio. David Narren taldeak sendoago jardun zuen lehen zatiko parterik gehienean. Azken aldera armaginek lehiari neurria hartu bazioten ere. Hala, azken minutuetan zenbait hurbilketa arriskutsu izan zituzten, eta horietako batean, Ane Campos Adriana Nanclares atezainaren aurrean geratu ostean baloia kanpora bidali zuen. Etxekoen berdinketaren gola bigarren zatian iritsi zen, 79. minutuan zelairatu berria zen Arene Altonagaren eskutik. Leioako erdilariari area aurrean heldu zitzaion baloia, eta haren jaurtiketa ezin izan zioten erantzunik eman ez da Nanclares bilbotarren atezainak, ez da nerean ebado gatzelariak ere. Hala, derbia berdinketarekin bukatuko zela zirudienean, zurigorrien gola iritsi zen, geldikako jokaldi batean, Nebadok falta bat atera zuen eskuin egaletik, eta Irene Ogizak buruz baloia sare barrura bidali zuen. Modu horretan, zurigorriek garaipen batekin ospatu zuten euren historiako 700 neurketa ofiziala. Errealak berriz 4-0 irabazi zion Betisi eta hartara 4 garaipen bereganatu dituzten jarraian txuri-urdinek, Liga Txapelketako lehen 2 jardunaldietan partidak galdu bazituzten ere. Amaiurrek 2, Guridik 1 eta Banegasek beste bat sartu zituzten golak. Horrela izan da, Gipuzkoarrak bosgarrenak dira sailkapenean 12 punturekin, Bilbotarrak 6. 10 punturekin, eta Armaginak 9. 6. 6rekin. Saskibaloiari buruz ere hitz egin behar du.
Zurne Bilbao Basket eta Baskoniak garaipena lortu zuten. Bilbotarrek 83 eta 79 Real Madrid irabazi zuten Miribilan, festa handi batekin igande honetan. Eta Baskoniak luzapenera arte borrokatu behar izan zuten UCAM Murtzia gainditzeko 85 eta 82 eta denboraldiko lehen garaipena lortzeko. Gainera, Dontajol, Baskoniako estatu batuarrak, UCAM Murtziaren aurkan lortutako garaipen horretan 45 kredituko balorazioa lortu zuen, Endesa Ligako 3. jardunaldiko jokalari onena izendatuta. Holek lehen 3 jardunaldietan ikusitako balorazio markarik onena lortu zuen. Bere 45eko balorazioa Gasteizko klubean 2005etik ikusiko markarik onena da Luis Eskolak 48koa lortu zuenetik. Estatu batuarrak 27 punturekin bukatu zuen partida. Fitxan, 9 errebote, 2 tapoi, asistentzia bat, errekuperazio bat eta jasotako 12 falta jaso zituen. Azkenik, eskubaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Super Amara bera gainditu egin zuen EHF-ko Europako Ligako multzo fasean lehiatzeko Benficaren aurkako kanporaketa. Larun batean, bi talde Gaskan jokatu zuten partida gogorra izan zen, eta Imanol Alvarezen taldeak azken unera arte eman behar izan zuen barruan zuen guztia. Neurketa 32ra berdinduta amaitu zen, baina Lisboan lortuko 2 goleko errentari esker donostiarrek egin zuten aurrera. Hurrengo kanporaketan, Funflor Poloniako taldea izango dute aurkari, eta hori gaindituz gero, bera Europa Ligako multzoen fasean izango da. Lehen zatia oso parekatua izan zen, donostiarrek argi zuten partida ondo hasi behar zutela, kontzentratuta eta indartsu. Hala egin zuten, baina portugaldarrak hasita iritsi ziren Gaskara. Joaneko neurketan lortu zuten emaitzarekin kanporaketa gainditu zezaketela sinetsita, eta ez du hartu zuten Imanol Alvarezen taldea. Beraberak lan nahiko ona egin zuten defentsan, eta Kostic atezainak hainbat geldik eta erabakigarri egin zituen. Hala ere, erasoko jokoan hainbat aukera galdu zituzten, eta 5 jaurtikitetan baloia, zutoina edo langa jo zuten. 32 azken momentuan, azken emaitza, eta berdinketa honekin, eta Lisboa eskuratuko 2 goleko abentaileri esker, beraberak EHF-ko Europa Ligako multzo fasean egongo da. Ibilbide horretan, hori bai, bigarren eta azken kanporaketa Funflor Poloniako taldearen kontra jokatuko du. Joaneko partida azaroaren 9an edo 10ean izango da, eta itzulikoa azaroaren 17an Gaskan. Larun batean jokatu zen Bullet Team Seriesaren final handia Markina Xemengo Unian. Zestapuntaren tradizioa eta berrikuntzaren berri izateko pilotaren unibertsitatean izan da Xabialo. Pilotaren unibertsitatean gaude, bertan jokatuko delako zapatuan Bullet Team Serie txapelketaren finala, zestapuntaren txapelketa mistoa da, erdi profesionala eta taldeka jokatzen da. Hau fronto historiku da, zestamundun da bienak mundu guztiak ezotzen dau. Pelotari on asko urten dira mendik, pentseto profesional gehien amendik urten da dela, orduan izen askoko frontoia. Pilotaleku honek zestapuntaren hitzordu garrantzitsu asko hartu ditu historian zehar, orain Bullet Team Seriesaren final hartuko du. Jon Zabala puntista markinarra da txapelketaren sortzailetako bat. Bueno, txapelketi apur bat berezi izen da, nobedade batzuk eukibuz, alde batetik ekipoka izen da. Ekipuk mistuek, neska eta mutil alkarraz konpetitzen, ez alkarren kontra, baina ekipo baten barrun, objektibo baten bile konpetigu. 6 taldegoa, gero influencerrak eta bezartu, sare sozialetan dabe landu. Ez azkenen kirolau bada oso jende gutxik ezauteuna, eta askotan egatziat eta zuk ze kirolit ez dut, zestapunta eta zer da hoi, galdera oso tipikoa da. Eta orduan, txapelketa honek bai sare sozialetan, gaina, esan duna ez, streamerrak, jende famosua erabili deu, eta horiekin azkenen bisibilitate gehiago eman zaio, oso jende, adibidez, konkisekok daula erabilia, eta egia da horrek de indarra eman diola kirola, eta nik uste honekin ja jendia gehi ezautzen hasiko gala, eta guinterraz aparte honekin de halko deula jende gehiago animatu. Eta bi helburu nagusirekin jarri zuten martxan txapelketa misto hau.
Helburuen ni neuri da ezagutza motie. Alde batetik kirola ezagutza motie, gazte pelota izetu atzetik datozenak demostrata aukera bat. Eta zestian aldetik objektibu gaur egun dukune arazua artesanukin. Ez da, Euskal Herri hiru lagundaz bakarrik, zesti ditzen da benak. Da, klaro, pelota izek beru da geisha, winterraz da hori. Orduan, beste alternatiba bat erakutsi badauela, kirola segitzeko praktiketan badauzela aukera. Karbono zuntzez egindako zestak dira txapelketa honetan erabiltzen direnak, formaz antzekoak dira, edukiz erabat ezberdinak. Bestik mimresku di, era tradizional baten egin daz, da berrotan bat urtein ez da aldatu, bai formi eta apur bat, baina erabiltzen da materiala itxeko modue ez da aldatu. Gaur egun eskubierra danin dabil galtzen, eta zestaz bebai. Orduan ez da gazteik. Orduan, honekin paeztan dana, molde baten egin aldozu. Hemen ez dozu bier jakintza larrei hau eitzeko. Eta denporan be, harina eitzen da, pare bat orduan eitzen da. Orduan, etorkizuna begire, ez da hobi kantxarako, olako ez ez besti kentzeko esperantzaik ez. Da gehiago ikustot arazo bat datorrela, hemendik 5-10 urta, ez da ongo inor, zestak eitxetxuna, eta zestaik ezpada, kirolik ez da. Inigo kaltakorta egin dugu, beran kortan. Beran etxin egiten dugu, 10 bat urte daruz, investigetan, eta dugu berezitasune, zango kajie, dugu fibra karbonoskue, gero keblarra dugu, hemen barroko partien, keblarrezko sako bat, pelotian golpik eta ebitetako, eta aru ebe hori egin den, fibra karbonoaz. Aru atzen inflexibilia bat eukibi dau, besoko minik eta zagertzeko, eta horrepe fibra karbonoaz egin da. Eta berezitasun holan handi da, honeaz dauke soka batzu mogun dugu ez, da bera joku emoten dugu. Bigundu gogortu, bera biguntzu mazu gogortzen mazu, apur bat ajustu egin alduzu. Zaparradi dauke honek geisha, bestian politxe da egurran zaparradi, honena ez da holako kuriosue. Baina, gero jokatzeko orduan egiz esan, pentsut, sortzioa partido behatzi jokatu izela honeaz, da bat ezik beste danak irabazin dabe. Orduan, resultatu aldetik ikusten da, balixoen gauza bat dela. Txapelketaren azken partida geratzen zaio orain Jon Zabalaren taldeari, finala, alegia. Kriston ilusioen goziten olako txapelketa berri bat, eta lehenengo urtea izateko irabaztea. Baina egia da Arkiagak bere taldea oso potentea dela, eta orduan, guk ez daukau esperantzakin gatoz irabazteko eta oso gogotxu gatoz, baina Arkiagan taldea esperantzakin dator, orduan, bion artean zeite deun. Nik espero nire taldik irabaztia, alde batetik, presiño barik, euri. Baina, nik egiz zan espero jentie animetie, frontora etortie, ikustie, hau, digamos, inventu edo, ikustie, zelaku dan, denpora hon bate pasetie, horretako musiki da bai pintxagoiez, speakerra bai inigo bizen hilikoa laguntzen, argisek eta holako gaur egun eruten dana zestapuntan. Eta gero joko txikitxo bat bai, publikotik nahi da bena animetan kantxa sartu, eta globo batzuk epiniko zorman. Globo apurtuzko, mobi bat erungo bitxa. Aritz Arkiagaren talde izango dute aurkari Jon Zabalaren jokalariek, dena den, pike sano aurre ikusten dute finalean. Oso ona, azkenen pikea beti dago, baina beti zestan beti kriston ambiente hona datea. Ez da futbolen bezala batekin aserretu bestiakin ez. Zestan beti kantxa barrun aldezu aserretu, baina ja partida dukatu eta eski segundua ja oso ondo zaude behakin aldageletan hitz egiten da. Egia esan zestan kriston oso harreman hona dago. Azken aldian zesta puntak hazkundea eduki du eta horren erakusle atzetik datorren harrobia. Oso potentia, oso. Gehien bat nesketan, oain dela 2 urte, ginen 15 kontauta, da oain kriston jende pila hasia, oso jende txikia hasia, eta alde hortatik pozik. Ez azkenen ikusten ari galako guri txiko gala momentu bat ja utzi beharko dola, eta ja jende gehi daula atzetik ez dula utziko kirola galtzea. Frontodaretan gabiz, ezin sartute umik, pilo bat ume apunta dio Winter Series ez da hori, gorakadi ikusten da. Oin igual atzetik dauzan gauzak lantzen hasteko ordue da. Zesta puntak aurrera ekiten jarraitzen duen heinean, ezinbestekoa da kontuan hartzea kirol tradizionala nola egokitu daitekeen belaunaldi berriak erakartzeko, eta horren erakusle da Bulletin seriesa.
Kultur arloan loturik dauden efemeride eta albiste bat ditugu. Gabriel Arestik 1955 urtean idatzitako poema bat aurkitu dutela jakinarazi du astelehen honetan Jon Kortazar, Euskal Herriko Unibertsitateko literatura katedradunak eta poetaren biografoak. Gaur urriak 14, urte betetzen dira Bilboko idazlea jaio zela. Nire aitaren etxea defendituko dut, otxoen kontra, justiziaren kontra, defendituko dut. Galduko ditut haziendak, soloak pinudiak, galduko ditut errentak, baina defendituko dut. Armak enduko dizkidate, ta eskuarekin defendituko dut. Eskuak moztuko dizkidate, ta besoarekin defendituko dut. Nire aitaren etxea, besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute, tarimarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Elkarrizketa bat ikusteko aukera izango duzue jarraian. Inurri elkarteko kide bati egin diogu elkarrizketa. Adi. Hil arte bizi, horrela du izenak Inurri elkartearen dokumental berriak. Ikusentzunezkoa egikaritzeko lanetan ari dira eta diru bilketa abiatu dute. Dokumental eta elkartearen nondik norakoen berri izateko gurean dugu Julene Iarramendi, Inurri elkarteko sortzailetako bat. Ongi etorri, Julene? Eixo, ongi etorri, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere gurean izateagatik, esan bezala, Inurri elkarteko sortzailetako bat zara, aurkeztu guzu Inurri proiektua. Bai, Inurri elkarte bada, nun bertan, minbiziaren ikuspuntua aldatu dugu, eta guretzak, modura aldatzaile eta feminista batean, akompainamendu, divulgatu eta formatu egiten dugu. Nondu jatorri elkarte honek? Bai, jatorria nahiko pertsonala da, nire ama duela 7 urte hiltzela bularreko minbizi metastasikoaz, eta, nik banuen, gogoa zerbait sortzeko, ez dakit oso ondo zer egin egin ez nola, baina hoxe, Instagram bat sortu nun, bertan, nire historia kontatzen nun, nire ama 10 urte zeduntzalako gaixo, eta bertan, herrikide mirenek idatzi zian, eta biak hori, nahi gabe hasi ginen proiektua da, gauza oso txiki bat egin egin nun, baina, konturatzerako, asko handitu da eta gauza asko egiten ditugu. Bai, zenbat zarete orain bazkide eta bolondresak proiektu honetan? Asko, esan da, esango nuke 400 gora gaudela. Bai. Abuztuan 5 urte bete zituen Inurri elkarteak eta urte hurren honekin batera hil arte bizi dokumentala sortzeko lanetan hasi zarete, ikusentzunezkoaren izenak berak badu mezu esanguratsua, ezta? Bai, hil arte bizi ez, guk askotan erabiltzen dugun esaldi bat, gehienetan gure gauza gehienako labukatzen ditugu, guretzat, hilko gara danok ez, baina bitartan zer egin behar dugu, bizi, orduan gu nahiko zentratzea da bizitzan. Eta esan bezala, zein fasetan zaudete orain, grabaketak egin dituzue? Egia da, hau Xumanek hobeto esplikatuko luke seguro, baina, grabaketa, da dokumental bat luzera egiten dana, 2 urtetan grabatzen dana. Dagoeneko urtebete grabatu da, Xumanek esaten du 130 edo grabatu duela, bera ikustzaio, jakin aurretik oso ondo zer egingo duen grabatzea, eta gero grabatzen duen bitartean jakitea zer aterako da, orduan, gidoia prest dago, eta orain guaz, grabatzen, eta gauza askozeko ongetrogo dikuten, eta gero imaginatzen dut grabatzen bukatzen duenean edizioarekin hasiko dela.
Esan bezala 2 urtetan grabatzen ari zarete dokumental hau, baina nork hartu du parte dokumentalaren sorkuntza honetan? Nor da zuzendaria konta eguzu? Bai, Xuban Intxausti da zuzendaria eta gure launa, goratzen naiz, berak badu bere arreba minbiziarekin egon da, Lasarterra da, gure herrikidea, eta berak, nahi zuen zerbait aportatu eta egun batean kasu hartan esan zian, dokumentala egin behar dugu. Aki egi doku, esate zian. Azkenean egia da inurrin gauza pio bat egiten ditugula, eta berak nahi zuen hori dana dokumentatu, eta gero ez edukitzea eskuragarri mundu guztiak hori dana, ez? Orduan, haure bai nahi gabe hasi zen gauza bada, eta bira nola guazen. Izugarria egiten du lana, eta hemendik mesedez, eskertzen diot, jartzen nahi da dedikazio guztia. Minbiziaren beste ikuspuntu bat helarazteko duzu orduan dokumental honekin? Bai, gainera, orain urria datorrez, eta urriarekin batera arroxa edo pinguexin hori, eta horren, ez gatoz bat horrekin, guretzat minbizia askotan zen dugu, baina arroxa baino marria handi bada ez. Orduan guk horri guetan nahi diogu, errealitatea erakutsi, tabuak ez, mila gauza daude, eman behar deula huelta, eta hortan gabiltza eta dokumentalean ere ikusiko da. Dokumentalean ikusiko dugu, dokumental honek gainera ez du kapitulu soil bat izango, ez da? Kapitulu asko osatuko dute? Bai, 6 kapitulo edukiko ditu dokumentalak. Dokumentalaren kapitulo bakoitzak gai bat jorratuko du. Kurioso da, baina heriotzatik hasiko geha, lehenengo kapitulua heriotza izango da. Gure lagun Leire Gurtarrian hiltzan Madrilen, eta pixkat hori dokumentatzeko aukera eduki genuen. Eta nahi dugu bukatu azkeneko kapitulua bizian. Eta, inurri kide bat bizia eman du, ama izan da, eta horrekin. Eta, gero tartean, kapitulu bat izango da, pixka gorputzak, ez? Nola normatibotik ez, bular bat edukitzera, ez edukitzera, hori dana, gero tribua, feminismoan bai oso sartuta dago da kapitulotan, pixkat, spoiler bezala hori, aldete esan. Esan bezala 6 kapitulo izango ditu dokumentalak, gai sakonak jorratuko dituzue bakoitzean, eta hau gauzatzeko abian duzue crowdfunding kanpaina, nola doa diru-bilketa, konta eguzu? Bai, esan da oso ondo doa. 7 egunetan lortu behar genuen, 28.000 euro. Egia da oraindik martxan dagoela, 3 egun geratzen direla, eta ja 35.000 euro goaztela, orduan, irikia dago, eta asko eskertzen egia jendearen babesa eta maitasuna. Azkenik, bada nabarmenduneko zenuken punturik, konta eguzu? Eskerrak, ez nik uste beti ez gabiltzala maitasun pilo bat jasotzen, edo zer ekintzak egiten dugula jendea hor dago, ez zait inurri eskertu behar diegula, ze azkenen dokumentalean jende asko hartuko du parte, jende asko biluzten da, azkenen egia da, horrelako dokumentaletan exigitzen du ez, biluztea eta bakoitzaren historia kontatzea orduan. Nik uste nahi dutena ez emendikan eskerrak inurri, eskerrak jendeari, eskerrak zuei, eskerrak ez, hau dana mugitzen duen guztiari. Segi inurri lanean, ikusentzunezkoaren aurrerapenerekin agurtuko gara, eskerrek asko Julen Ilarramendi. Eskerrik asko zuri. Yo te canto esta canción. Eta, dakizuen bezala, espaziaten kentzen, X denbora neukela mundu hontan, ez? Izan zen gogorra, bastante gaina, bata bestian atzetikan. Jetxi besoa?
Julene eta Mirengea, Inurriko sortzaileak, Inurrik minbizian akonpainatu, formatu eta divulgatu egiten du, perspektiba feminista batetik eta modu eraldatzaile baten. Iritsi da momentua. Medikuak gela batera eraman eta zure amari ordua geratzen zaizkiola esaten dizu. Eta emakumeen kalitatezko bizitza, gure sexualitatea aske eta taburik gabe bizitzea ere bada. Izugarri eskertzen diot amari, hasieratik guri azaltzea zer gertatzen ari zitzaion. Guretzat, akonpainamendua, ospitalera taldean eta masiboki joatea da. Bueno, azkenean oso urduri jarri nintzen eta genion titik albo bat. Nere alua, kaktus bat bezala, hori Euskal Herri guztiak daki dauneko. Eta sentiu neban neure arpexan malkuko. Ez noan pentsaten, ez noan sentiuten, ez noan isetzen, baina malku neukan da neharrez noan. Baina gaur, onaigo naiz, esan nahi dizuedalako, aurdun nagoela. Bizi, minbizi, zaila arte, bizi. Zelulak dituzu, ugaltzen ari zaizkizu, podcast hau zuretzako izan daiteke. Aipamen berezi hau, familia honen parte izatera gonbidatu ninduen emakumearentzat da. Kimio egun mierda baten, ni esertaz ezagutu gabe, nire besaulki marabillosora hurbildu zenari eta papertxo bat eman zidanari honako hitz hauek esanez. Hola, soy Marta. Te apunto aquí mi número para que me escribas si lo necesitas. Inurri niretzat errepresentatzen duen objektu modura, zuk egun horretan eman zenian paper hori ekarri dut. Si algún día te pesa la vida, recuerda que puedes volver a ese lugar donde solo se respira. Calma, calma. Porque la vida va de cuidar, de compartir, de amar. Amar y recordar. La vida va de amar y desandar. La vida es solo y mucho más que esto. Orain bai, heldu gara amaierara, badakizu informazio gehiagorako sartu amaika.eus atarian edo kuskusiatu gure sare sozialak. Bihar arte. Txikitan ikasi ninpen hitz egit, barruan duten mina kanta bihurtzen. Aiako arrima galin jaio zien, tontorrak leiotik ora begira amesten. Batzuk hemen daude bestia juntzien, begirada bat nahikoa dela gure artin. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzu bakarrik, ume horren omenez. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzu bakarrik, gazte horren omenez. Mundua birakatazu hor geldi, zenbat aldiz horratzen atzetik, atzoko besarkaden esperantzail, guzti zurbil, gehonen usaian ni, kalderak lokartuz, beste gau batez, kalera baten ondoren dena lausotzen. Zenbat orpegi, zenbat daude, denborak lagunak ezagun bilakatzen. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzu bakarrik, ume horren omenez. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzu bakarrik, gazte horren omenez. Inorez delako hilezkor, ospitaleko pasillotik barrena, zen mozaita ondo dijudena, besarkada baten ondoren galdezka. Txikitan jolasten genuen zuaitza ustel, barruan genuen sugarra bizirikote. Argazki hortan zuet zaude, utxune bakoitzan gatik argi bat gauez. Oroitzapen hoietara,
bueltatu nahian zabiltza. Oroitzapen hoietara, bueltatu nahian zabiltza. Minutu batzuk, segundu batzuk, gazte horren omenez. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzuk bakarrik, ume horren omenez. Oroitzapen hoietara, utzi nazu bueltatzen, segundu batzuk bakarrik. Bizkaiko merkataritza, oso pro, profesionala, asko daki aholkuak ematen dizkizu eta badaki zer behar duzun. Proaktiboa, berritzailea, produktu eta zerbitzu berriak eskaintzen ditu. Eta oso gertukoa, zugandik gertu, urrats batera eta klik bakarrera. Bizkaiko merkataritza, oso pro, Bizkaiko